Unai Sagartzazu Castro naiz, Usurbildarra, triatloia egiten dut eta 24 urte ditut. Bueno, ez dakit, galdera hau erantzuteko bataz beste, berez egunero entrenatze dugu, azkeneko 7 egunetan, eta bataz beste esango nuke goiz eta atxalde dela. Alegia goizian egiten da gauz bat, eta gero arratsaldean edo guardin edo iluntzian, aldetenian beste gauz bat egiten dugu. Ni behintzat, eta badia geho baita egunak dianak deskanso egunak edo gauz bakarra egiten dana, baina orokorrian esango nuke bataz beste 7 egunak. Erosoen ni berez igeriketatik nator, distantzi luzeko proba egiten ditun, orduan berez eroso nahiko eroso aurkitzen naiz guretan, baina egia da azken urtetan bizikletan desente ibili naizela eta desente hobetuet eta oraintxe bertan gehien disfrutatzen detena erosoen sentitzen naizena eta nik uste ondona ematen zaidana baita bizikleta izango zela. Eta hobetzeko korrika dakator pendiente, baina beti saiatzen naizen ero pixkat hobetzen edo pixkat ordu bat gehiago sartzen korrika edo kilometro gehiago sartzen, beti lesionatzen naiz, ordu nik uste iritsi naizela tope batera hortik gora ezingo naizela pasa. Ordu, urtean zehar egia da guk azkenean lehiatze dugu udaberri hasieratik udazken erdialde arte. Orduan egia da justu normalean festa gehienak tarte hortan izate dira udakoak, orduan hor atera zaitezke kasu batzuta, baina beste aste batzutan ez. Baina egia da, zaudenean entrenatzen eta lehiaketa tartean azkenean gorputzak nahi behintzat nino izena izan oso parrandazalia eta nahi gorputzak inoizen hau eskatu nekatuta baldin manago, normalian kaso ite jot eta nahi izateatzen parrandan. Baina gero egia esan badaude txapelketatzu guazela azkenean hiri ezberdinetara juni izaten geha eta azkenean txapelketa baino lehenago tensioi, gero txapelketan bota eta gero egia esan ateatzen gala festa pixkat itea, baina aldanian. Justu pandemia hasi zanean, nahi harrapatu zian beso hautsita, ze bizikletan istripu bat izan nun, eta orduan ni pandemia baino bi hilabete lehenago, egon nintzen eskaiola batekin, orduan antzeko netzako etzan kriston aldaketa suposatu, ze zinun gauz askorik egin ez da. Baina pandemia eta gero jasi ginen ian berrize kalera ateatzen, ikustezan nola txapelketa guztiak zeuden bertan bera, eta etzegon asmorik, nola egoera oso argia, orduan prebak antolatzen zituztenek, etzekaten garbi nundik tira, orduan egin zuten utzi, en el limbo esaten dena. Eta, hor mundu honetan daude mota ezberdinetako proba, daude prebak, adibidez hemen Euskal Herrian egiten diana, diala popularrak esaten dena, antolatzen dituztela klubak, herrietako klubek, eta, hauek guztiz bertan bera gehatu zian denak. Azkenean talde bati etzaio igual rentable aterako, preba bat antolatzen hastia egoera horren aurrian. Baina 2020ko udabukaeran, Espainiako Federazioa hasi zen antolatzen Espainiako txapelketak, lehen mailako taldeen arteko liga ere egin zen, baina hori, nik 2020 urtean nik uste tinitula 4 preba, eta 4ak izan ziren Espainia mailan maila gorenengo preba, baina bestela ez errez. Aurreko urtean, 2021 urtean, egon zian preba, baina zijoan sobre la marcha esaten den bezala, ze igual herri bat edo lurralde bat sartzen zen intzidentzia oso altu egin, orduan bertan bera geratzen zen, gero igual ez, orduan gindoa zen astez aste. Eta egia da, oain aurten ikusten dela gauza lasaixeago eta esperientzia hartu dute prebak antolatzen dituztenek, esperientzia dakate, orduan nik uste antolatzeko eta nahiko errezago ez esango, baina nahiko argia badakate, orduan seguru badia preba batzuk egingo diala, aurten bintzat. Nik txikitatik, nik egin izan dena bezala futbola, eskubaloia eta betikoa.
Baina egia da txikitatik ja igeri iten nula. Gurasoekin joten nintzen edo lagunen batekin, eta pixkanaka hasi nintzen igeri futbola utzi eta igeri jarraituenen nire kabuz, eta egia esan banuen lagun bat hemen Usurbilgoa ibiltzen zela triatloien, eta nik uste berarekin engantzatu nintzela bizikletat erosi nun, berarekin hasi nintzen irteten, mendira korrika egitera, eta horrekin hasi nintzen pixkat engantzatzen, eta ja ez dakit hain dela 6 urte edo izango zen, apuntatu nintzen hemengo Basurde txiki triatloi taldean apuntatu nintzen, eta ordutikan urte bat edo bi egin nituen hor, eta hain beste taldea baten nago, baina bertan hasi nintzen triatloia egiten. Egia esan helburuak postuen arabera edo marken arabera oaintxe bertan ez azkat, ze nik inoizen uste iritsiko nintzanik, ze hasi izan hau hobia bezala, gustatu zitzaidan, ikusi nuen, zuk esan bezala, berehala ja ondo emate zitzaidala, emaitza nahiko txukuna hasi nintzen lortzen, eta ordutik, ez dakit, hemengo lurralde ingurun, Gipuzkoako txapeldun izan nintzen, Euskadiko txapeldun ere 23 urte zazpikoetan, eta gero baita Euskadiko selekzioarekin egon jo nintzen, eta azken urte hautan baita naiz talde batean dela lehen mailako talde bat, Iruñakoa, eta izan eta aukera Espainiako txapelketa juteko elite mailan, taldekako txapelketa garrantzitsuenetara juteko, eta aurreko urtean nire irabazin genuen lehen mailako taldekako triatloi txapelketa Koruñan, eta inoiz nuen imaginatuko iritsiko nintzala honta, orduan hemendik aurrera etortzen dana ongi etorria izango da, ez dakat inolako asmorik, eta asmo bakarra edo nahi bakarra da, nire helburua epe laburrera da, oso lehen esan dizutena, osasuntsu mantentzia, azken 2 urtetan lesio ugari hain naiz izaten, eta nik ustea nik hartzen ditu gorputzak ematen dizkizun seinaliak zeo zer ez dela oso ondo. Orduan nire helburu bakarra epe laburrera da osasuntsu mantentzia. Eta epe luzera dakat begiz jota distantzi luzeagoa probatzia, eta zein edak igual Ironman probagaren bat egitea hemendik urte batzutara baita. Hemen ni nabilen mailan txapelketa kanpoan giro nahiko ona dago, nik dakaten esperientzian arabera, baina esango nuke triatloia nik ezagutzen den kirol lehiakorrena dela. Azkenean da kirol bat taldekakoa ez dena berez, individuala da, eta individuala da, baino ez da adibidez atletismoa bezala edo igeriketa bezala, non garrantzitsuena da zuk egiten duzun marka eta gaina zuzoa zure karrietik edo zure kaletik edo pistinako kaletik, eta inorrek ez zaitu molestatuko. Hemen azkenean da kirol individual bat, baina jendearen inguruan zaude, jendearekin kontaktuan zaude, eta hori beti lehia ikusten da, jendeak oso lehiakorra da, ni berez naiz oso lehiakorra ikusten, ni garrantzia ematen diot, ni gustatzen zaidana da prozesua iristea, lehiaketa batea iristeko prozesu, ez lehiaketan ze postu egiten deten nahi berdin dit berez. Baina ikusten dela jendea oso lehiakorra dela, non estremo batzutara iristen da, jendea baina igeri gaudenian golpiak emate ditu edo bizikletan horrelako gauzak ikusten dira. Baina ja hoi bukatuta, kirol gehienetan imaginatzen dut, giroa ja da laguntasunezko giro bat, baina momentun tensio bat, handia gaina. Hombre, nik uste dut, naiz eta zure maila zein den garrantzin hartu gabe, nik uste prestatzaile bat izatea komeni zaizula, zure osasuna zaindu nahi baldin badezu batez ere. Zeni hasi nintzanean, hasi nintzen nire kabuz, orduan nik entrenatzen nuen nahi nuen adina eta limiteri gabe. Orduan iristen zen momentuan non gorputzak egiten zuen honeaino. Orduan izatea pertsona bat kontrolatzen dizuna eta baita beste zentzutan ere. Igual zuk ez zakazu zaude egun batean gogori gabe, energiari gabe, eta egun horretan izatea aurrez planifikatuta egun gogorra dela, eramango zaitu berez entrenatzaile gabe iristea limite batera non ez zinan iritsiko. Baina hori nik hasi nintzenean, bakarrik hasi nintzen, gero egon nintzen 2 urte nire lagun Usurbildarra Inigo Sasiainekin, berak jartzen zizkean entrenamenduak,
Eta azken urte honetan egon naiz nire taldekide ohi batekin, baita entrenatzaile moduan. Bai. Bueno, hemen erantzuteko, triatloia 3 kirol denez, bana jungo naiz erantzuteko. Lehenengo igeriketan aldetik, hemen Usurbien piztina badego, orduan, triatloia nahi duen edon horrek, dezake igeri hemen lasai asko. Egia da, nik, ja urtea dara matzat, ez dala kexak, baizik eta hobekuntza proposatu izan ditut piztina hobetzeko, batzutan kasen diate, bestatutan ez, baina, piztina badeu, egia da esan detena. Nik azken urtetan Gipuzkoako piztina desentetan egon naiz, eta igual kaskarrena esango nuke Usuluga dela. Baina, piztina bada beste herri batzutan ez dago, así que, horren aldetik ondo. Eta gero, bizikleta, azkenean bizikletan kalean ibili, orduan horren berdin du, eta korrika, bai botatzen dutela falta, adibidez, atletismo pista bat gertuago izatia, ni Hernania juten naiz, ze, lasarten dago atletismo pista erdila bakarrikan, orduan hoi botatzen falta, baina, bestela Usurbien badaude bideak korriteko, txokaldeko bidea, Zubitakoa, orduan alde hortatik, ondo. Azkenean, triatloia kirol minoritario bada oraindik, naiz eta badan ja pixkanaka ari dan profesionalizatzen bezala, baina oraindik, naiz eta jendeak ez ikusi, realitatea da, estatu espainolian, bizi diala 10 bakarrik triatloietaz. Gero egongo dela jendea, igual, dituela patrozinadoreak esaten dena, edo taldeak, eta igual, ez dakit. Baina bizi modu bat izateko ez da nahikoa. Behar dezu lanen bat edo beste zeozer. Ni nola nagon talde batian, behintzat ekonomikokien naiz galtzen ateratzen. Ze kurritzen dizkigu viajeak, gastuak, orduan alde hortatikan ez da galtzen behintzat. Eta hori, ni orain psikologia ikasi nun, eta lanean nabil hitzaldi batzuk ematen, eskolaz eskola trafiko istripuen ondorioz izan dako lesio medularren ingurun eta horrela. Eta baita hezkuntzan sartzeko ordezkapenak iten eta banabil. Bai, nik uste, lehiatzia guzti jotenean izango da lehiatzia baino leheneko egoera berdina. Haizik eta nik ingo detela kirola gustatzen zaidalako eta horrela hasi nintzen baita. Orduan alde hortatikan ez dut uste utziko detenik guztiz. Egia da, azkenean lesioak eta igual neurri txikiago batian egin beharko detela. Baina, printzipioz oraindik asmoa dakat lehiatzen jarraitzeko, nik usten detenean ez detela, ni estankatu naizela edo ez detela gehiago betzen edo espertu naizela, besterik gabe, orduan utzi beharko dut, baina, bitartean jarraitu badet. Zenbaki bat? 22. Kolore bat? Beltza. Miresten zuen kirolari bat? Michael Phelps. Txapelketa bat edo lasterketa bat? Lekeitioko triatloia. Pelikula bat edo serie bat? Dexter. Liburu bat? 100 años de soledad. Abesti bat? Chop Suey System of a Downena. Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Twitch, sare sozial bat aukeratu. Ez eta asko erabiltzen, baina Twitter. Usurbilgo txoko bat? Kaskua. Santi Xabelak ala Sagardoguna? Sagardoguna. Oporretarako toki bat? Kanariar uhartiak.